Fantastik kanpainak hasi ziren euskaraz batuaren ondoren. Bai. Onartu eta gero nahiko segidan hasi ziren. Bueno, ero batera samar. Bai. Eta Durangaldean nortzuk izan ziren hori dinamizatu zutenak? Bueno, Zure gogoa mentza. bat ni izango nintzen, baina ez da zer izango zan, Jesus Mari Agirre, Luis Gorroño, gero, ez da beste persona bat astu behar, Victor Kapana, gautxan diokoa, Aroma tarrape behitu, Aroma, Juan Antonio eta orduen emaztea, emazte gaia izango zen, Marisa, baina orduen guztio zorrotzan bizi ziela, Bizek, Baina, bueno, ibili ziren. Bai, ibili ziren. Da, zera bai, Juan Antonio arreba Amaia. Amaia, bai.